Bale, kuadrilla! Izilean egon behar zaretu orain. Bale? Zuok ere Iuperrekin batera magia egin nahi duzue? Eta magia pilo bat egiten da gero. Zuek magia egiten badakizue? Eta nirekin magia egin duzue? Bai? Bueno, gauzat egingo dugu. Zebat urte daukazu ez? Eta nondik etorri zarie? Nondik etorri zarie? Bueno, magia egingo dugu tarretarako behar dut laguntzaile bat. Oso, ondo. Bego, magia egiten badakizu? Nigaz egingo duzu magia? Bai? Beitu. Ikusiko zuen. Olentzenok, opariak non eroaten dauz. Sakuan, ezta? Bertan, guztion opariak kabitzen dira. Oso handia galako eta magikoa. Baniri, opari bat egin dozta. Eta bada, sakutsu bat, apure txikitsuagoa. Eta baita ere magikoa. Hemen barruan, opariak agertzen dira. Beraz, bego, gainera zure urteetetzea izanik, askoz errezago aterako da. Hemen barruan, opari bat agertuko da. Zuk nahi duzun oparia. Bale? Zuk bakarrik pentsatu, eta zer esan bari. Azteko, Poltsa, utxik dago barrutik eta kanpotik, ezta? Bale, orduen, bego, pentsatu behar duzu opari batean, baina zer esan bari. Txikitsua izan behar da, bestela apurtuko da poltsa. Ez pentsatu elefantea berrakorik, Bego, badaukazu buruan ja. Badaukazu bat, opari bat, osiko dugu, Ez daukazu buruan horrendik? Bueno, nik ez dut pesanik, zuen edozunean. Pentsatu opari bat, izan alda polatxu bat, panpintxu bat, kausa txiki. Baju, baina baju. Txikia. Bai, txikia. Txikia. Bai? Osiko dugu ian bateatzen dan, Ja, barruan agertzen dan bere oparia. Bego. Arrautza eskatu duzu? Arrautza zara da. Zer eskatu duzu? Panpin bat. Igual huevo kinder bada, igual panpin izan bada. Beste gauza bat ingo dut, egingo dugu magia honegaz, bale? Zaiatu gara arrautza desagertarazten. Bale, bego? Zatuko dugu hementxe barruan. Ikutu hortxe dago la arrautza, suave. Apurtu barik, bestela tortilla izango da, Usiko zuen nola desagertzen dan, Adi, Hartuko dugu arrautza horrela, eta, ya está. Desagertu da, Segurako magia. Dago hemen. Ez dago barruan, ez dago barruan. Ez dago hemen. Non, besapean? Dago hemen. Zagen gorela. Non, hemen? Berean? Ander. Bego, egin horrela. Ez. Hemen? Hemen, seguro? Eskerrekoan esan, eskerrekoan. Desagertu da. Bueno, egitan... Ja, karo, nik emetik jaten dut, ez da, nik hagoa dakote benez. Ez da desagertu. Ikustezina bihurtu da. Eta zuek ikusi barik, airean utzi dut. Hementxe da. Ikusi, Eta batezde entzun, lasai, Bego, orain zuk egin behar duzu, bale? Nire laguntza, Zatuko dugu arrautza poltsoaren barruan. Ikutu hortxe dagoela. Bai, ezta? Bale, hartuko duzu zuk, Hartu arrautza. Hori da, erakutsi guztioi. Bego, eta egingo duzuna, hartuko duzu arrautza, eta egingo duzu horrela. Am! Eta jango duzu. Horrela. Am! Hori da. Bai, egin horrela. Zuk bai. Gozo da bego. Bai, bego egin behar horrela. Zagatu? Hori da. Tripai. Eta bai, bego, egin behar da. Nire eskuaren gainean, bota behar dozu arrautza. Horrela. Arrautza besterik ez, bale? Ez botako saria, Apure txakeria da.
baten egingo dugu, etorri nahi. Jarri horrela, hankak. Hori da, tolestu apur bat belaunak. Hori da, jarri behar dozu, besoak horrela. Eta egin behar dozu. Kikiriki. Utzi pasatzen lastanak. Jon, agurtu publikoa? Ez, Jon. Bego moduan egin behar dozu, horrela, Jon. Oso! Jon, zuk magia egiten badakizu? Ez? Honiga zeingo dozu, bale? Zaiatuko gara? Zapi bat desakertaz. Jon, zein da zure kolore favoritoa? Gorria? Abaitu. Bai, magia. Ezikateatzen, baina gaur bai. Jon, sartuko dut zapia eskuaren barruan. Zuk egingo duzu pase magikoa, eta ondo egiten badozu zapia desagertuko da. Bestela kakasarra izango da, bale? Animo, Jon! Animo, Egin pase magiko horrela. Oso ondo. Luisera, pase magikoa edo espantar moscas. Jon, horrela ez da. Igual, pasea gainetik egin beharrean, azpitik egin beharko da, bale? Egin azpitik horrela. Espantar moscas da. Beste gauza bat egin. Jon, hartuko duzu zapia, eta itxoin, trampa barik, mangak kanpora, bale? Estela, trampa da, ni moduan da bastan. Eta nahin, Jon, sartu behar dozu, zapia eskuaren barruan. Hori da? Egin aldozu modu elegantean edo txorizo bat egin. Hori txorizo da, ezta? Jon, sartu ondo barruan. Orain, Jonek egin hau pase magikoa, eta zapia desagertzen bada, guztio flipatuko zuen. Eta nik baita ere. Animo, Jon, egin pase magikoa? Hau, txaputa da, Jon. Pase magikoak txarto baldin badabiltz, guztiak batera egin behar dira. Bueno, egingo dozunak, Jon. Lehenengo egingo dozu, gainetik askar. Gero egingo dozu, azpitik askar, gero kolpetxu bat emango dozu hemen, eta gero zuek guztiok, bi eskuekaz egin behar zuen. Txas, txas! Txas, txas. Animo, Jon, animaten egin behar dugula. Zuek, adi, adi baten. Gainetik askar, azpitik askar, kolpetxua. Eta horrengu, txas, txas! Ziko, Jon. Ai. Jon, claro, es que oso askar joan zara, Magia egitea polita da, ezta? Baina niri badago gauza bat, hiperrik ere gustatzen ez jatana. Magia zer da? Zapiak lapurtxa. Jon, non gordo zu zapiak? Poltsikoetan? Ez? Zeba poltsiko ekarri dozun gau. Ez? Vale, nahiko. Igual, jarri horrela, Jon. Pentxe, ez omen ez hau. Berrian, eso kaka dago. Igual, Jon! Baraki. Zapatilla. Kendu zapatilla, Jon?
¿Qué zapatilla? Ah, Jon. Itxoin. Gatxerdia. Atera gatxerdia. Hauzi bari, Jon! Animali usain egon da, queso manchego. Jon, gauza tinko dugu. Zeratu txarrikeri honetan. Zatira agertzen, bale? Jon, bai kolpea ez, mina egiten duzu, bai kliklia gorela. Eta usain du. Bakaro, zurea banez. Txal guztiok. Nola egin duzu hau, Jon? Nik pasaren urtean, idatzi egin nutxan olentze hori, eta eskatu nutxan izenadua basoko puzlea. Zebertan agertzen dira, olentzero, kanpotoko mari, basajaun, kartalo, lamiak, danak agertzen dira. Eskatu neban, irekin eban kutsa eta puzlea. Etorri izan, aize bolada bat, eta pieza guztiak, egan joan zian. Edo, pieza guztiak hartu nebazan, puzlea muntatu, baina konturatu nintzen, gauza pasatu zara. Pieza bat galdu nebala. Ikusten duzuen pieza bat falta dela? Bai, hor erdian, bai. Bai, ez da? Zer egin neban? Egin neban izan zan. Olentzer hori, berriro idatziz jutitza, eta esan dutxan, olentzero mesedez, pieza falta da, bialduko idazu faltadan pieza, eta bera batzutan apur bat bromista da, eta pieza bialdu beharrean, bialdu eustan puzle osoa horren. Esan eustan, sumagoa zarenez, sartuko oso eskua, eta faltadan pieza hartuko duzu batean. Hori da oso zaila ez da? Horretarako egin behar da konjuro magikoa, orduen, behar dute... Niega zingo duzu. Hau egiteko ondo, egin behar da konjuro magikoa. Konjuro magikoa egiten ez bada, oso zaila da magia egitea, ikusiko duzu erola. Hartuko duzu pieza bat. Ikusi barik, izan barik. Bat bakarik hartuko duzu eta ikusiko duzu erola. Konjuro magikoa egiten ez bada, oso zaila da ateratzen, bale? Horo, naia, hartuko duzu eskua, egiatu barik, Eta bat bakarrik hartu, hori da bakarra, ikusiko dugu, ia baldin bada. Ez zue, pieza hau ez dara hemengoa? Ez. Ez da hemengoa, ez da? Ez. Hau zartiko dugu. Naia, hau da konjuro magikoa ez dugulako egin. Baina oraintxe, dator konjuro magikoa egiteko aukera. Jate hemen naia, horrela egira. Hoxe, zu horrela junta. La junta, ez. Bai. Horitza dator, Guztio batera ingo dugu, guztiok, eskua buruetan. Guztiok, Baina, uste oso konjuro hando egin dugula. Bai, ikusiko dugu, bere? Zartuko duzu eskua barruan eta pinza bat bakarrik hartu behar duzu. Ikusiko dugu gira falta gara izango da, bale? Zer hando egin dugu, zartuko duzu eskua, bat hartu, ikusiko dugu, Gati, a ver.
Vale, puta, fondo. Vale, bi eta hiru. Aunaz? Os. Oitxu gara bera, pedorreta izan da. Lele, hauze. Ni bezala. Zer dago Aimar? Zapi bat, eza? Zapi bat. Zapi bat, zeko erekoa. Urdina. Bai, nor da Aimar? Beraz, zeko erekoa. Egon izini. Zue guztiok, zeko erekoa. Aito, Aimar, Josibari, bale? Josibari! Eta bigarren eman oso hauze. Dauta pizero nau. Apurka zalo. Tximeneta garra batzekoa? Bale. Garra marrotan ibitzeko? Medusa. Medusak? Hau da, zapi handiak desagertarazteko. Musiko zu, sartzen da hemen barruan, base magikoa eman eta desagertzen da, Musiko zu, esatuko dugu, bela? Bueno, azteko, musiko zu. Unaz, zuzio da dago barruen. Utzik, ezta? Bueno, nire eskua dago barruen. Eskua nirea da, Esatuko dugu horrela. Horrela. Base magikoa eman horrela. Desagertu dara, bai? Oso ondo. Esarri ondo. Aimar, Ipurdia lurrean. tranparik egitea ez da balio, Sartuko dugu horrela. Zurua dauko, baina esan, bestela ez dugu amaituko, Aimar, Josibari. Josibari! Remaiera dauka, remaiera, horrela. Ah, bueno. Horrela. Vale, oain egingo duguna guztio batera, base magiko. Zierra izoto. Azkenean txizatu eta kakastuko zatu. Horrela, Jon, eta bakarrik playera eta katxetina, eta itxuzera dela, itxartu. Zagatuko gara, Lurrean. zapia desagertarazten. Horretarako, egingo dugu, base magikoa guztio horrela. Ja. Eta zapia desagertu da. Parterik zailena. Zapia berriro agertzen. Zein guztio horrela? Pasatzeko den bideo. Eta zapia berriro agertu da. Sekulako magia, Ondo. Ikusi nahi dozue desagertzen dela. Aimar, ikusten alda hor zapia. Bai, ze kolorekoa, esan alduan. Ur? Urdina. Oso. Una zu baita ere guztion txar, esan alduan, ze kolorekoa da zapia. Urria. Horia. Claro, igual, Aimar, ze kolorekoa da. Ur? Una ze kolorekoa da. Ze kolorekoa da. Urria. Aimar, ze kolorekoa da. Ikusi dozuna, bale, unaz? Ikusi bali, ze kolorekoa. Horia. Horia? Tugu gara kolorez abelatzen, bale? Igual horiarekin funtzionatuko da, beraz, hitz magiko bat esan barro. Dakizu zein da? Abra kabara, batea kabara. Horia. Besterik ez, horia. Bale? Hiko kontatzea guztio batera. Venga. Ez nok esan dau horia. Horia, Merienda dako. Hitz magikoa esan barro. Bakarrik horia, ogirik ez esan, bale? Eta elefanterik ez da ere bestela potxa putu gara. Kero kontatzea. Bat. Bi.
Urdinak non bizi dira? Gazteletan. Ogasuloetan. Eta honak galatxarran dira. Onak dira. Magia egiten badaki. Normalean, euren etxeetatik ateratzen dira gauaz. Ze guztia argia ez dabe bape guztu. Zer egingo dugu? Jeitsiko dugu apurtzuet argia, eta jarriko dugu horrelako jargi monuko argi bat. Eta magia egiteko musika apurra jarriko dugu. Beraz, ikusiko dugu. Eskerrik asko guztiak.